Marrak eta 26, Realak puntu bat erreskatatu du azkenerako anoetan Espainolen aurka iEsports Ligako bigarren jardunaldiko norgehiagoka izan da eta txuri urdinek markagailuan atzetik joan ostean esan bezala puntu bat erreskatatzea lortu dute. Gogora ezagun batetik Realak berdindu egin zuela Valentziaren aurka joan den astean Mestaian, Espainolek berriz etxean ezustekoa emanez irabazi egin zion 2-1 Atletico Madrili. Beraz, hau ikusita Sergio Francisco eta Manolo González entrenatzaileek honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Realari dagokionez, Remiro izan da ATP-an, atzealdean lauko lerroan Jon Mikel Aranburu eskuinaldetik, Sergio Gómez ezkerraldetik, Jon Martín eta Zubeldi atzealdearen erdialdean, Turrientes eta Pablo Marin izan dira zelaierdian, apur bat aurreratuago Lukas Usic eta goian eskuinaldetik Kubo, ezkerraldetik Barrenetxea eta goian Mikel Oyarzabal izan da. Espainole berriz lau biko sistema ezarri du zelaian, Dimitrovic izan da tepean, lauko lerroan atzealdean El Hilali jokatu eskuinaldetik, Carlos Romero ezkerraldetik, Cabrera eta Miguel Rubio izan dira atzealdearen erdialdean, zelai erdian Edu Esposito eta Pol Lozano, hegaletan eskuinaldetik Dolan eta ezkerraldetik Puado, eta goian Pere Milla eta Roberto izan dira epailea Quintero González izan da, Figueroa Vázquezek lagundu dio barrean, eta egia esatea nahi bada ez du akats larririk egin, baina egia da norgehiagoka kudeatzeko era ez dela behar bada egokiena izan gaurkoan Quintero Gonzálezen aldetik. Kontua kontu, Realak oso ongi ekin dio norgehiagokari, oso sendo ikusi dugu taldea, batez ere, eta aurreko denboraldiarekin alderatuta, denboraldi hasiera honetan ikusten ari gara vertikaltasun gehiago, ez? Eta hori zen apur bat Realari eskatzen zitzaiona, vertikaltasuna, eta bai, denboraldi hasiera honetan ikusten ari gara, baina oraindik ere ikusten da garatzeke dagoen zerbait dela, eta ikusiko dugu urrengo jardunaldietan hori hobetzerik ote daukan Realak. Pablo Marinek aukera garbi bat izan du area barruan, Ander Barrenetxeak ere beste bat, hor Espainol hasiera horretan ataka estuan ibili da atzealdean zalantza handiekin, eta bazirudien Reala izango zela mailan kolpea lehena ematen, baina ez da horrela izan ere 10. minutuan, baloi galera baten ostean, Espainolek kontraerasoa hasi du, Realeko atzelariaek ez dute ongi egin itzulera, ez dute atzeraka fin lasterka egin, eta gero Robertok Pere Millari ipini dio, eta Pere Milla bakarrik buruz, Alex Remiro bikain gainditu du area barruan, utxe eta batekoa zen, Realarentzat kolpe handia, eta gerora nabaritu da hori zenolako kolpea izan den, eta batez ere kolpea izan da, partida hasiera ona egin duelako Realak, ikusi delako vertikaltasuna, ikusi delako taldeak norgehiagokaren zama eraman nahi zuela, norgehiagokaren agintea eraman nahi zuela, baina gol honek apur bat planak ere hautsi dizkio Realari, eta hor ondoratu eginda talde txuri urdina, saiatu da erasoan, baina Espainolen jarrera ere ona izan da. Espainol iruditzen zait eta gustatu zait nola jokatu duten Kataluniarrek gaurkoan, eta iruditzen zait gainera horrela jarraitu ezkero, badakigu liga oso luzea dela, oraindik ere 36 jardunaldi geratzen dira, baina urten Espainolek postu polit bat lortzeko, postu polita diot sailkapenaren erdialdetik gora, hori lortzeko lasai errean egon daiteken talde bat izan daiteke, iruditzen zait joan den urtean jada Manolo Gonzálezek batez ere denboraldi amaieran lortu zuela nolabaiteko oinarri bat sortzea, eta urten egin dituzten fitxaketekin eta mantendu dituzten jokalariekin oreka oso ona lortu dute, eta bi partida hauetan ikusi da gainera Atletico Madrilen kontra etxean irabazi, eta anoetan zelai zail batean berdinketa lortu dute, beraz. Benetan alde horretatik Espainolek partida ona egin du, gainera kontraerasoan irten dira, hor Realari Jon Martín gaur ez da bat ere fin ibili, gaztea da oraindik badakigu, baina ja da joan den urtean ere partida dezente jokatu zituen, baina beti ezin da ongi jokatu, eta gaurkoan ez da lasarteararen arrausa izan, ez da inondik inora ere. Eta, Reala saiatu da, Susic oso trakes ikusi dut, asko dauka hobetzeko Lukas Susicek, egia esan
iruditzen zait zelaierdi horretan duen gorputz hori duen fisiko hori ez duela behar bezain beste baliatzen, eta horrek gero desabantaia handiak ematen dizkiola, abantaia handiak lortzitzakenean, baina gaurkoan ez du partidan sartzea lortu, sartu dituen baloiak ere traketsak, baloi asko galdu, benetan azteko moduko partida gaurkoan kroaziarrarena, eta gainera hori gutxi balitz, 53. minutuan Jon Martinek penalti argia egin dio Robertori, oso argia ere, hor Roberto Kerraz irabazi dio postua, eta ondorioz Jon Martin ez zaio zango trabatzea eta heltzea besterik geratu. Lehenengo penaltia gelditu du Alex Remiro, baina Quintero Gonzálezek Barrarekin, Figueroa Vázquezekin hitz egin ostean, berriz ere penaltia errepikatzera bidali du eta bigarrenean ez du hutsik egin. Javi Puadok lehen huts egin badu ere bigarrenean ez du hutsik egin, erdi-erdira bota, Remiro ezkerraldera bota da, eta Espainolen bigarren gola zen, hortxe amaitu da gainera lehen zatia, egoera benetan makurra, anoetan, Sergio Franciscok eta bere lantaldeak atseden aldian batez ere lan asko zuten egiteko, jokalarien kokapenak, aldaketak nola egin, zurtziaz egin behar baitziren, eta bigarren zatia hala ere Realak aginte makila zuela hasi du, baina ez da ikusi ez, espero zen nagusitasun hori edo berez bigoleko aldearekin galtzen joan da, eduki beharko zuken nagusitasun hori ez da ikusi. Bigarren zati hasiera horretan Turrientes eta Marinek jarraitu dute, Turrientesek argiak eta itzalak izan dituela esango nuke, hor pare bat jokalditan iaia bi baloi oso garbi galdu ditu eta Espainolek aukera garbiak sortzitzakeenak, eta, behintzat alde horretatik salbatu du partida Turrientesek, eta 56. minutuan aldaketa bikoitza egin du, gainera debuta izan da, Turrientesek eta Susitxek utzi dute zelaia, Oskarson eta Gorrotxategi sartzeko, beraz, gaurkoan Jon Gorrotxategik debuta egin du Realaren lehen taldearekin, anoetan, joan den astean Mestaian ez zuen egoterik izan, orkatileko minearen ondorioz, baina gaur deialdian sartu du, atzo, ostiralean, jada Sergio Franciscok esan zuen, ziur aski deialdian egongo zela, egonda, eta ez egon bakarrik baizik, eta gainera, bigarren zatiko, zati handi bat ere jokatu du Eibarko jokalariak. Eta bestalde, Turrientes kendu du, iruditzen zait, Turrientesek esan bezala argiak eta itzalak izan ditu, gaurkoan behar bada, eta nik uste Euskarri postu horretan ezarri nahi izan duelako Sergio Franciscok, baina ez du area behar bezain beste zapaldu behar bada, eta nik uste Turrientes apur bat aurreratuago, askoz ere erosoago sentitzen dela. Gustuko du, area azkanpotik baloiak jaurtitzea, atera botatzea, zelaiaren 3 laurden horietako jokaldietan parte hartzea eta bar gustoko du Beasaindarrak, baina gaurkoan nik uste atzeraxeago jokatu behar izan duela eta horrez da bat ere eroso aritu eta Susitx, zer esango du, asko dauka hobetzeko, gorputz hori gehiago aprobetxatu beharra dauka kroaziarrak, eta iruditzen zait, dagoen kompetentziarekin horrela jarraitu ezkero, aulkira bidaliko duela Sergio Franciscok. Eta Oskarson eta Gorrotxategi atera dira, esan eurekin partida erabat irauli eginda, Oskarsonek, gero aipatuko dugu, baina partida ona egin du, berriz ere aulkian, asko kasieratik espero zuten, berriz ere aulkian izan da, eta Gorrotxategi zer esan, normala, azken finean beretzako lehen partida zen, Realean, urduritasunak, naiz eta joan den urtean bigarren mailan jokatu eta jokalari profesionala izan, beti hor daude, eta Gorrotxategiri hori gertatu zaio. Urduritasuna izan du, eta halaxe gertatu zaio, eta hor Euskarri postu horretan, galdu du baloi emate edo beste, txartela ere ikusi du, baina oro har, esango nuke, erakutsi duela ze kalitateko jokalaria den, eta Realak nahi badu eta berak nahi badu ere, urte batzuetarako Euskarria hemen badagoela, ala ere oraindik ez du kontraturik berritu. Eta 71. minutuan iritsi dagola, hor jada zuloak pixkanaka irekitzen ari ziren, Barrenek ongi hartu du baloia, eta eskuinez ez du barkatu Dimitrovicen aurrean ia bakarrik Elilalik marka galdu du,
espainoleko atzelariek ere, eta hor Barrenetxearen lehen gola, esperantzak piztu dizki horrek Realari partida iraultzeko, eta hortik aurrera gora etorri dira, eta 79. minutuan zer ikusi dugu. Ze garrantzitsuak diren jokalarien kokapenak. Behin eta berriz esaten ari gara, futbolean entrenatzaile batek jokalari bakoitza komeni zaion kokapenean jartzen badu, trikimailuak, deabrukeriak egin ditzakela, behin eta berriz esaten aritu gara Mikel Oyartzabalek puntaren, aurrealdeko punta horren atzean jokatu behartzuela, horrez harri duenean, sekulako orpoz, sekulako pasea eman dio, benetan sekulako gozokia utzi dio Oscarsoni, eta Islandiarrak ez du barkatu denboraldiko lehen gola egin du gainera, esan bezala Islandiarrak. Gainera, hau espainolentzat kolpe oso gorra izan da, aldaketa hirukoitza pres baitzeukan, eta gero etorri da, aldaketa 70. minutuan, Pere Millak, Robertok eta Pol Lozanok zelaia utzi dute, Terras, Kike Garzia eta Kalero irten dira, Pere Millak gola egiteaz gain partida oso ona egin du, sakrifizio handia erakutsi du, espainolentzat oso jokalari baliagarria da, esperientzia handia duten jokalaria ditu espainolek, eta hori ere eskertzen da, kontraste horren barruan. Robertok ere partida ona egin du, penaltia esaterako bere ondorioz etorri da, goleko pasea ere, egia esan espainolek aurrealdea gaurkoan ezin hobe ibili dela esan nuke, eta Pol Lozanok ere partida ona egin du, erdialde horretan saiatu da jokoa kontrolatzen, eta aldaketekin, Kike Garzia ipini da punta bakar moduan, Terratzapur bat egalean, Kalero normalean erdiko atzelaria izan ohi da, baina gaurkoan euskarri moduan ipini du, apur bat nik uste golaren ostean jada Manolo Gonzálezek berdinketa ontzat eman du, eta Kalero beste erdiko atzelari bat, beste postu batean jokatzeko, baina horixe ateratzea erabaki du. Eta Realak ere aldaketa bikoitza egin du, kasu honetan Sergio Gomez eta Oyarzabal kendu ditu, eta Haien eta Brais atera, hemen ere ez da aldaketarik izan, Sergiok. Oraindik ere falta zaionik, apur bat sakontasun gehiago espero nuen Sergioren gandik. Iruditzen zait, Barrenek eta Sergiok eskuinalde hori, Barreneren ezkerralde hori, askoz ere gehiago baliatu behar dutela. Biak jokalari erasokorrak dira, Sergiok ere hori baliatu beharra dauka, iruditzen zait Realean euskarri moduan jokatzen duena, ezkerraldean ere sakrifizioa apur bat egin behar duela, baina gaurkoan ez du hainbesterainoko sakontasunik ikusi, eta Oyartzabalek, hasieran puntan hasi da, gero egalera bota da apur bat, gero erdi puntan, hala ere sekulako pasea eman du, eta Realari puntua 150 meintzat berak salbatu dio. Eta Brais eta Haien atera dira, Haienek partida txukuna egin du, esan nuke jokatu duen hori horretan bete duela, Braisek ere aukera garbia izan du gainera, da, behar bada oraindik ere Braisi geratzen zaio, jartzeko apur bat. Minutuak aurrera joan ala, Reala geroz eta nagusiago zen, Espainol jada atzean sartuta, Barrenetxeak kendu eta Gonzalo Guedes atera du Sergiok, hor Barrenetxeak partida, irregularra izan da gaurkoan Barrenetxearen partida, gola egin du, hasieran fin ibili da, gero jaitsieran nabarmen bat izan du eta ez da bat ere agertu, oraindik ere iruditzen zait Barrenetxearentzat urte hau polita izan daitekeela. Eta Guedes atera da, postu berdinean jarri da Portugaldarra, saiatu da, barnekaldera sartzen, jaurtitzen, baina jada Espainol oso ongi itxita zegoen, eta ez du fintasun hori izan, eta Espainolek ere aldaketa egin du, 80. minutuan, Edu Esposito kendu eta Salinas atera du, Edu Esposito zelai erdi horretan Lozanorekin batera jaun eta jabe izan dira, Espainolen jokoa hainbatean eurek gidatu dute, eta Salinasek gero lortu du behintzat mantentzea, emaitza hori mantentzea. Dolan kendu eta Antonio atera du, jada atzelari edo jokalari defentsiboak atera ditu, eta horrela amaitu da azkenerako partida bina, Realarentzat puntu garratza esango nuke, etxean puntu irabaztea garrantzitsua baitzen gaur, ez du lortu, eta une honetan Real 11. punturekin, Espainol berriz Champions postuetan, oraindik noski partidan jokatzeke daudela, 4 punturekin. Gogoratu, Realak 2, Espainolek 2, anoetan.